Amarrak jotzeko 25 minutu falta dire honetan, elkarrizketa gaur, gure esku herri mugimenduari, plataformari eskaini nahi dugu gaur tartea, izan ere, 250.000 sinadura biltzeko ekimen ambiziotsua martxan daukatea, Malur Alvarez, bozera maila, eskerrik asko, Patrizia Tertzeatik ongi etorri. Eta herritarrek hartu behar dute parte hemen ere, ez? Ari gara hizketan alkate gaiak eta lortza eta udalbatzak osatzea zaila dela, baina herritarrek 250.000 firma hori, sinadura horiek eman ezkero, hori norentzat da mezua? Nori zuzendutako mezua da, noren agenda aldatu nahi du gure eskuk zentzu horretan? Bueno, guretzako aurrana Euskal Herriko herritarrontzako mezu bat da, ez? Eta mezua da, guk benetan sinisten dugula herritarrok eragiteko gaitasuna dakagula eta gure realitatea, hori da demokrazia bera, ez? Gure borondatearen arabera, guk adierazitako borondatearen arabera, gure gizartea eraiki dezakegula eta guk horretan sinisten dugu. Aurreneko mezua herritarrontzako da. Baina mezua ere, sinadura bilketa baten bidez egin nahi dugu mobilizazioa, ez? Referendumaren aldeko herri ekimena deitzen duguna sinadura bilketa bat izango luke ardatz, eta instituzioei ere bide instituzional bat eta agenda instituzional bat garatzea ere nahiko genuke eta horretarako lanean ari gera eta lanean arituko gea hurrengo. Mezua da erakundeentzat, mezua da alderdi abertzalentzat, alderdi abertzale batzuentzat bakarrik, ez abertzale direnentzat, Espainiako alderdientzat, Frantziako alderdientzat, norentzat da alor instituzionalago horretan mezu hori? Bueno, guretzako gure mezua demokraziaren mezua da, ez? Gu balio demokratikoekin egiten dugu lan eta erabakitzeko eskubidea demokrazia bera islatzen duela. Sinisten dugu orduan, abertzalea izan edo ez, guretzako demokrata dan guztiok partekatu beharreko balio batzuk dira, ez? Erabakitzeko eskubidea eta oinarrizko eskubide eta askatasunen aldeko mezu hori. Sinadura bilketa honek garatu nahi duen aurreneko bidea Euskal Herriko instituzioetan egin nahi du, ez? Nafarroako legebiltzarrean, Eusko legebiltzarrean eta iparraldeko instituzioetan ere, ez? Baina, lurraldetasunari begira ere zaindu nahi dugu herri ekimena eta azkenean herritarrok erabakitzen dugun bide horiek urratuko ditugu. 250.000. Hori da zuen jomu, hori da zuen helburua, gutxienez 250.000. Baina zergatik ez dira zer dauka 250.000, 500.000 ez daukana, zertarako dira nahikoak 250.000 edo milioi bat, zergatik ez dira. Alde batetik guk beti esaten dugu guk pilatu deun zenbakirik esanguratsuena izan dela 218.000 pertsonek parte hartu dutela gure eskuko herri-zerri egindako galdeketa desberdinetan, ez? Fase berria abiatu genuenean ere hemen esan genuen, ez? Komunitatearen zati batera iritsi gehala, baina hori zabaldu nahi genuela. Eta gero, esan genuen ere mugarri bat izan nahi duela, eta horretarako Euskal Herri mailan izandako marka bat hautsi nahi genuela, eta izandako sinadura bilketarik jendetsuena izan nahi zuela. Aurreko elkarrirena da. Guk dakigula, 1994 urtean elkarrik 250.000 sinadura pilatu zituen, eta gure helburua kantitate hori guk uste dugu ere egoerak aukera ematen duela, ez? Ikusten dugu badagoela gehiengo sozial zabal bat Euskal Herrian, gure erabaki propioak hartu nahi ditugula, gure buruak autogobernatu nahi ditugula gure erabaki propioen arabera. Islatu egiten da, kaleko aldarri da mobilizazio desberdinetan eta herri mugimendu desberdinetan ikusten dugun aldarrikatzen den ideia bat da eta hauteskunde desberdinetan ere ikusten dugu, ez? Balio horiek islatu egiten direla. Esaten dizun batek galdetu lezakelako, Euskal Herrian 3 milioi lagun bizi baldin bagara eta 250.000 sinadura lortzen baldin badira, 110 besterik ez dela, 110 baino gutxiago dela. Ez hori norbaitek esan lezakela, ez? Beraz, zertarako ote diren nahikoak 250.000, ez abiatzeko, zein da horren indarra? Indarra ez dago, nik uste, eta guk uste dugu ere, indarra ez dagoela bakarrik zenbaki batean. Baizik eta izan nahi duela Euskal Herriko burujabetza prozesuaren aldeko eta erreferendum bidez nahi ditugun erabaki guztiak hartzeko ideia horren aldeko konpromiso eta atxikimendu pilaketa bat, ez? Beraz, ez litzateke sinadura bilketa bat bakarrik erakunde, bide instituzional bat egingo lukeena, baizik eta agenda sozial eta politiko bat eraiki nahi duena eta markatu nahi duena.
eta horretarako guretzako garrantzi handia dauka eragile desberdinen arteko sustatzen ari gean elkarlana, ez? Nortzuk, zentzu dira eragile horiek, gure eskuz haratago, zein batuko da? Eragile sozial eta sindikal anitzekin. Jungo geha pixka bat aurrerago esaten ez, zeintzuk dian zehazki atxikimendua ematen dutenak edo ez, baina guk esaten dugu ez. Erabakitzeko eskubidea ez dela bakarrik estatus politikoaz erabakitzea, gure eskuk helburu hori dauka, argi eta garbi, hori da gure lehentasuna, baino eragile eta mugimendu asko daude herri hontan, pentsio sistemaren inguruan erabaki nahi dutenak, berdintasun politiken inguruan erabaki nahi dutenak, hizkuntza politikoen inguruan erabaki nahi dutenak, lan harremanen inguruan erabaki nahi dutenak, ez? Eta prozesu hontan, burujabetza hitz egiten dugunean eta erabakitzeko eskubidea hitz egiten dugunean, edukiz jantzi nahi izan dugu, ez? Eta horrelatarako beharrezkoa izan dugu ere, eta dugu, eta izango da prozesu guztian zehar, eragile desberdinen ez konplizidadea bakarrik, eta elkartasuna baizik eta elkarlana eta aliantzak eraikitzea. Eta, guretzako aurrera pauso bat izan nahi du Euskal Herriko burujabetza prozesua eraikitze bide hortan, elkarrekin eraikitako bide propio bat eraiki nahi dugu, baino bakoitzak bere bidea garatzeko aukera ere izan dadin. Olako prozesuek zalantzarik ez mehatxuak izaten dituzte, edo kontrakoak izaten dituzte, baina aukerak ere bai, eta zuzuk aipatu duzu bat, agian garaiotan gizarte mailan nolabait ere mobilizaziorako joera bat ikusten ari gara, Kataluniara begira jarreta tsunami demokratik izan liteke oso adibide on bat, baina gure etorrita ere pentsiunek daukaten indarra ez da ahaztu behar, edo sindikatuek azken aldi honetan lan gatazken bidetik eta zenolako lorpenak lortu dituzten, eta hezkuntzakoa da azkena, baina metalgintza ere greban dago. Badago olde bat, hori ziurrenik izan liteke gure eskurentzat aukera bat zeri heldu jakiteko eta nondik hasi jakiteko? Guk uste dugu, Euskal Herriak urtetan demostratu du mobilizatzeko gaitasuna dakagula, eta are gehiago bizi dugun testu inguruan, non ikusten dugun, berez gure oinarrezko eskubide eta askatasunak bermatu beharko lituzken estatu batek behin eta berriro urratzen dituela, eta urratzen dituela gure eskubide horiek, are gehiago mobilizatzeko beharra, gaitasunaz gain beharra ere, badegula eta sentitzen degula, ez? Eta mobilizatzeaz gain, guk uste dugu ere eskubideak eraiki egin behar direla, bide propioak eraiki behar ditugula, eta horri erantzutera datorra referendumaldeko erabakitze eskubidearen bueltan oso ahaldundutako gizarte bat, badirudi Kataluniakoa dela, ez? Eta ari asko begiratzen zaiola jorratu nahi den bidean, haiena izan edo beste bide bat izan, ez? Baina Kataluniakoa bezain ahaldunduta dago Euskal Herriko gizartea zentzu horretan erabakitze eskubidearen alde edo horrere lan handia egin beharko da? Nik uste momentu desberdinetan gaudela ere, ez? Katalunia bizitzen nahi den momentuko larritasuna oso altua da eta erantzuna ere horren araberakoa da. Baina nik uste Euskal Herrian oso argi daukagula, gu konbentzituta gaude Euskal Herrian badagoela borondatea, gure erabaki propioak hartzeko borondatea, gehiengo sozial zabal batek horretarako nahia duela, eta gure eskuk antolatutako mobilizazioetan, beste eragile askok lehen aipatu ditugu ez, eragile ezberdinek, azkenean oinarrian badago ideia hori ez, burujabeak izan nahi degula, geure buruak autogobernatu nahi ditugula, maila individualan, maila kolektiboan, ez? Eta hori eslatu egiten dela eduki desberdinetan. Pentsio sistemen inguruan erabaki nahi dugu, ez? Eta hori argi adierazten du pentsionisten mugimenduak, ez? Eta hola hainbat gaietan. Orduan, borondate hori badago eta guk dudarik ez daukagu gaitasuna badagola urteetan demostratu egin dalako eta konbentzituta gaude erreferendumen aldeko herri ekimen hontan ere ez dela erronka xamurra, baino erronka beteko degula. Xingola hori ikusten dizut, eta Kataluniaz ari garen honetan, gaur haintzuzen ere Quim Torra presidentea desobedientziagatik epaitzen ari dira, Kataluniako auzitegi nagusian.
ez da erabakitze eskubidearen aldeko zerbaitegatik epaiketa hori, baizik eta nolabait ere mezu batzuk, ez? Eraikin publikoetan zabaldu izan dituelako, edo kendu ez dituelako behintzat, Torra presidenteak. Zu testu inguru honi, ze interpretazio egiten diozu, ez? Baita ere erabakitze eskubidearen aldetik, eta Katalunian gertatzen ari den horregatik guztitik. Bueno, xingola horiak azkenean, adierazten du, elkartasuna adierazten du ez, mezu badala Kataluniarekiko elkartasuna adierazten duela, eta errealitate bat islatu nahi du preso politikoak daudela. Katalunian badaudela preso politikoak, ez? Preso politiko horiek dira erabakitze eskubide bat ukatzen delako zure ustez? Nik uste, argi eta garbi Auzitegi Gorenak, kriminalizatu egin dituela, ez, eta preso politiko argi eta garbi adierazi duela, zergaitikan dauden bai lider sozial eta politikoak preso kartzelan, autodeterminazio eskubidea gauzatu nahi izateagatikan, erreferendum bat antolatzeagatikan, mobilizatzeagatikan, ez? Eta azkenean beraien oinarrizko eskubide eta askatasunak egikaritzeatikan eta erabiltzeagatikan, ez? Orduan, xingola horiak nik uste bialtzen duela mezu bat ere errealitate bat hori adierazi nahi du ez, preso politikoa daudela Katalunian, eta elkartasun mezu hori eta errepresio bat bizi dela gaur egun Katalunian, ez? Eta zentzu hortan, bai kanpainan, zein kanpainatik kanpo, guri erabai zilegia iruditzen zaigu errealitate hori gutxienez errealitate hori bizi dela azaltzea, represio hori bizi dela azaltzea, kontzientzia hartzea, eta erabateko elkartasuna adierazten dugu. Eta prozesu horretatik gure esku ze ikasi du, Kataluniako prozesutik, horma handi bat aurrean daukan prozesu horretatik gure esku ze ikasi du? Guk asko ikasi dugu, guk beti esaten dugu guretzako eredugarria dela Kataluniako herritarrak duen modu baketsuan eta demokratikoan mobilizatzeko duen gaitasuna, ez? Urtetikan urtera demostratu egin du zein den herriaren borondatea, jarraitzen du hortan demostratzen harresiak jarrita aurrean, eta guk hortatikan ikasi duguna ere, eta nik uste Euskal Herrian ere urtetan ikasi dugula, gure oinarrezko eskubide eta askatasunen urrapenen aurrean konformismorako tokirik ez dagoela. Borrokatu behar ditugula, gureak direla, baliatu behar ditugula, gureak egin behar ditugula, eta bide hortan tresneetako bat herri mobilizazioa da, ez? Leno esan, guk sinisten dugu herritarrok badaukagula gaitasuna blokeo egoerak edota Espainian bizitzen ari gean oldarraldi antidemokratiko irauli bat emateko eta buelta emateko eta eraldatzeko gaitasuna badaukagula, eta horregatikan guk mahai gainean jartzen dugu erreferendumen aldeko herri ekimenaren proposamen hau eta bide hau horretara dator ere, ez? Bizi dugun blokeo egoera horri buelta emateko nahia eta eraldatzeko nahia badu. Mehatxuei buruz lehen nik hitz egin dut, ez? Ze oztopo izan ditzakeen halako ekimen batek, bat orain aipatu berri duguna, ez? Kataluniako adibidea, oso esanguratsua da, ez? Seguritate bidea hartu, halako erantzuna etor leitekelako Espainiar estatutik kasu honetan, baina badira beste pare bat mehatxu edo kako txartean mehatxu, edo hausnarketarako gai behintzat, ez? Eta bat da Euskal Herria hiru eremu administratiboetan zatitua dagoela, ez? Izan Nafarroa, izan autonomia erkidegoa eta izan iparraldean are komplikatuago, agian Parisera begira jarri behar delako zuzenean, ez? Hori nola gainditu nahi da, zuen aldetik gure eskutik, hiru eremu administratibo helburu bakar baterako, baina oso desberdinak diren errealitateak bertan, ez? Guretzako, oztopo moduan gainditzeko ez, horri modu aberasgarri batean begiratzea da gure modua, eta azkenean tokian tokiko, benetan ekimena gaitasuna izatea tokian tokiko errealitateak eta beharrak islatzeko. Esan genuen gure helburua da herri, eta esan dago egun hauetan gure helburua dela Euskal Herri mailako mobilizazio bat izatea, sinadura bilketa bat ardatza izango duela, eta sinadura bilketa horrek eskaera bat egingo du edo manifestu batzuk aurkeztuko ditu, bide instituzional bat garatzeko eta agenda sozial eta politiko bat garatzeko ere. Eta zentzu hortan, eskaera horren edukiak ere lurralde bakoitzaren beharrak islatzea nahiko genuke eta tokian toki erabakitzea ere,
zein dan bertako egoera eta zein bide instituzional eta bide politiko eta sozial izango duen. Baina Euskal Autonomia Erkidegora etorreta adibidez, zuek firma bilketa hau egiten baldin baduzu udaberria, maiatza eta ekaina artean, autogobernu lantaldea lanen ari da, Gasteizko Legebiltzarrean, eta orain azaroaren amaierako ondori batzuk espero dira, testu bat ere izango da, sinadura bilketa handik 7 hilabetera gertatzen baldin bada, ez da pixkat berandu etorriko, lantalde horretan behintzat eragiteko, horren inguruko hausnarketarik ez duzu egin? Bueno, gure eskuk ibilbide luze bat dauka, ez? Eta ez gure eskuk bakarrik baizik eta Euskal Herriko gizarteak. Eta guk askotan adierazi dugu zein den Euskal Herriaren borondatea eta legebiltzarrean bertan gure erabaki propioak hartzeko borondate hori gehiengo batek ordezkaritza hori dago, ez? Gehiengo batek ordezkatzen du, eta zentzu hortan gu konbentzituta gaude, edo guk itxaropen hori badaukagu, adituen batzordeak gehiengoaren, Euskal Herriko gehiengoaren borondate hori islatuko duela, dela erabakitzeko eskubidea estatus politiko berriaren oinarrietako bat izatea. Gukala ere testu ingurua zein dan ikusita, ez? Lehen aipatu ditugu Espainiatik datozen ere harresiak eta datozen oztopoak ere, ikusi dugu beharra berriro ere islatzeko gehiengo sozial hori zein dan, eta ez bakarrik islatzeko baizik eta mobilizazio fase hortara iristeko sareak eta konplizitate batzuk eta aliantza batzuk eraikitzen ari gea, eta prozesua berari ere ematen diogu garrantzia, ez? Guretzako burujabetza prozesu bat prozesuari epe luzeko begiradatekin begiratu bartzaio. Ez da hasiko, ez da amaituko ere, erreferendumaldeko herri ekimenean, ez da estatus berriaren artikulatuarekin edo dokumentuarekin. Eta azkeneko muga bat ere, bai, mugetan oso zentratuta gaude, baina Espainiako gobernuak badauta gai bat, Sánchez jauna da, eta kanpaina garaian oso argi esan zuen legez kanpoko referendumak zigortu nahiko lituzkela bide penaletik, ez? Honain non uzten du, ez? Erabakitze eskubidea ere. Bueno, argi eta garbi guk atzerapen moduan ikusten dugu, ez? Berriro ere islatu egiten da Espainian bizi dugun oldarraldi antidemokratikoa eta involuzio antidemokratiko hori, ez bakarrik Sánchezen deklarazio hauetan, baizik eta bai auzitegi konstituzionala eta Espainiako gobernua behin eta berriro saiatu dira mugatzen eztabaida parlamentarioa autodeterminazioaz eztabaidatzeko, eta ikusi dugu kanpainan zehar ere autodeterminazio eskubidea bera existentzia bera ere ukatu egiten dela. Nolako gobernu komunitzaio erabakitze eskubideari Espainiar estatuan momentu honetan? Balio demokratikoen alde egiten duena eta argi eta garbi duena borondate anitzak daudela Espainian, borondate desberdinak daudela, borondate hoiei adierazteko bidea eskaintzen diena, eta adierazteko borondate hoiei gauzatzeko bide bat ere eskaintzen diena. Hori argi eta garbi Unidas Podemosek bakarrik esaten du, estatu mailako alderdietan, nola argi eta garbi? Guk esan duguna, ez? Momentua da ere Euskal Herrian fokatzeko, Euskal Herrian gure bide propioa eraikitzeko, eta horregatikan, guk aukerak ikusten ditugu maila instituzional batez ere Euskal Herriko instituzioetan, ez? Argi eta garbi, argi eta garbi adierazten da hauteskundetan zein dan Euskal Herritarron borondate hori, ez? Eta Eusko Legebiltzarrean badago ordezkatuta borondate zabal hori, eta guk uste dugu gaina gure instituzioei benetan interesatzen zaiela egoera honi irauli bat ematea eta buelta bat ematea, azkenean Legebiltzarrean bertan eman daitezken eztabaidak mugatzeko hainbat saiakera ikusten ari geralako, ez? Eta egoera honen aurrean, guretzako irtenbiderik edo konponbiderik logikoena eta beharrezkoena da Euskal Herritikan gure bide propioa
eraikitzea, eta benetan Euskal Herrian islatuta dagoen borondate hori eta dagoen borondate horri bide bat eskintzea. Gure solaskideen aldetik ere galderak, Amalur Albarezentzat, eta gaur galdezka Argaitz Kulla ondasiko da. Kaixo, egunon, Amalur. Galdera bat, horrein zebertan komentatzen ari zarenaren arira ez, eta hor badago estatusaren ponentzia, eta hor badago elementu bat, eta zu komentatu egin duzuna, eta baita ere eztabaidaren muina izaten ari dena, da, erabakitze eskubidea sartu ala ez. Alderdi batzuk EH Bildu adibidez alde agertu da erabakitzeko eskubidea bertan sartzea, ustute AJ-rekin egin zuten aurreneko dokumentuan baita ere agertu egiten zela, baina horien ponentzian lanan ari direnak, ez da oso argi hori bertan agertuko den. Baita ere ikusi dugu EAJ-ren barruan ikuspuntu ezberdinak, ez? Adibidez, Egibar edo Gipuzkoako EAJ, gure esku plantatzen ari den dinamiketan parte hartzen nahikoa aktibo bat, Markel Olano barne, baina gero ikusi dugu Urkullu lehendakaria, adibidez, herri kontsultekin, ez dela, modu batean azetagatik ez dela inoz oso prestu agertu edo emaitzaketara direnean, nahiko askaratera eginda emaitzak kritikatzera, ez? Uste duzu egoera hau, alderdien egoera hau, oztopo bat izan daitekela erabakitze eskubide hori gauzatzeko egikaritzeko prozesuan oztopo bat izan daiteke, edo maneiatu beharreko realitate bat? Nik usteet, alderdi politikoen eta testu inguru instituzional eta politikoa ere batzuetan argi eta garbi irakurketa bat egitea zaila dago momentuetan oso aldakorra delako, baina gu benetan konfiantzak aguna da herri mugimenduan eta herri mobilizazioan, gu herritarrez ari gera. Eta lehen aipatuet, herritarrok errealitatea eraikitzeko gaitasuna daukagu, eta eraldatzeko gaitasuna daukagu. Izan, ez dakigu zein izango dan estatus berriaren proposatuko dan, artikulatu, adituen batzordak proposatuko duen artikulatu hori guk aukerak ikusten ditugu benetan erabakitzeko eskubidea oinarritzat eta ardatzat jasoko duela, konbentzituta gaude eta iruditzen zaigu beharrezkoa dela. Eta hala ez balin bada gertatzen, erreferendumen aldeko herri ekimenarekin ere esan dugu, nahi dugu bide instituzional bat izatea, baina instituzioak ez dira muga izango ez da ere, gu jarraituko dugu gure bidea eraikitzen, eta horren arabera, testuinguruaren arabera, ikusiko dugu urrats eraginkorragoak eman behar ditugun, edo ez. Baina gu, itxaropenen hori daukagu eta konbentzituta gaude jasoko duela behar hori adierazi delako euskal gizartearen aldetikan, eta ez balin bada hala ere, guk erabateko itxaropena daukagu herritarrok barkartu daukagun eragiteko gaitasunean. Felix Iriarrek orain galdera. Kaixo, egunon. Aipatu duzu agenda instituzionala landu nahi duzuela, ezta? Xehetasun gehiago zehatuko nizuke ziren, nik ez dakit zer esan nahi duzuen hitzoiekin agenda instituzionala. Bai, guretzako guk esan genuen fase berria bilatu genuenean martxoan, erabakitzeko eskubidea aldarrikatu dugula, baino gauzatu nahi dugula, eta horretarako eraginkorrak izan behar gehala eta bermeak behar ditugula eta tresnak behar ditugula eskura, ez? Eta zentzu hortan, iruditzen zitzaigun fase berri honetan ere, erakundeak beharrezkoak direla horretarako, ez? Erreferendumetaz hitz egiten dugunean, tresna demokratiko moduan, ez dugu hitz egiten erreferendumak edozein modutan egitea, baizik eta berme batzuekin eta benetan eskuragarri ditugun tresna batzuekin, ez? Eta berme legal, juridiko eta politiko batzuekin. Eta horretarako beharrezkoa da erakundeekin lan egitea, erakundeek bai gai honi bide bat ematea eta bidea garatzea, ez? Agenda gure instituzioetan eta agenda instituzionalean erabakitzeko eskubidea badago, baina iruditzen zitzaigun ere erreferendumaren tresna bertan txertatzea eta bide bat garatzea beharrezkoa dela. Eta Jose Mari Pascuarrek azkena. Bai, kaso, egunon, Amalur Alvarez.
kontu pare bat, Arkaitzek esan duena, EAJaren jarrera eta, bueno, zuen bozketekiko eta bestea, oker espanago azkenekoa izan zenean, uste Andoni Ortuzarrek berak ere esan zuela, bueno, autokritika eskatu zizuela, autokritika egiteko eta bestea. Batetik hori, zer erantzungo, zer esango zenuke, eta gero bezetik ere aipatu duzu, bozketa, bueno, kanpaina hau, 250.000 sinadura biltzeko kanpaina mundu guztiari zabalik, bueno, mundu guztia gogoan daukala, ez bakarrik abertzaleak eta abertzaleak ez direnak eta hau eta bestea. Ikusita abertzaleak ez direnen aldetik zenolako jarrera edo, bai, jarrera posizionamendua edo dagoen olako konsultegiko, nola heldu edo ze esperantza daukazuen edo ze ñabardura edo nola ingo zenuketen hoien gana heltzeko eta deskuiduan inoiz, Katalunian omen gabe dagoen 180 horren gana hurbiltzeko, ez? Independentistak izan edo ez, baina behintzat parte hartzeko eta referendum bat nahi dutenen hoien gana heltzeko, bai? Bai, aurreneko galdera herri galdeketekin zeon lotuta. Herri galdeketekin zeon lotuta. Bai, bueno, guk beti esan dugu eta jarraitzen dugu esaten, guretzako herri galdeketak benetan oso tresna aberasgarriak izan dira, guk oso balio positiboa egiten dugu herri galdeketena, izan dira urtebeteko herrietan non erabakitzen zen, herriek beraiek erabaki dute herri galdeketak aurrera ateratzea, urtebeteko prozesu bat jartzen zuten martxan, non sentsibilitate desberdineko pertsonak ekartu egiten ziren, eztabaidatu egiten zuten, deliberatu egiten zuten eta adostu egiten zuten herri galdeketa prozesua nola martxan jarriko zuten, ez? Eta horrek jak balio aberasgarri oso potentea dauka. Eta guretzako gero ere bozken kopuruan aldetikan pilatuta 4.458 pertsonek parte hartu dute herri galdeketa guztietan, ez? Orduan, bueno, alde hortatikan iritziak iritzi, guk herri galdeketen inguruko oso balorazio positiboa egiten dugu eta gure esku sartu dan fase berri hontarako beharrezkoak izan dira herri galdeketak. Eta bigarren galdera... Nola heldu, berez abertzaleak ezomen direnen gana, ekimen horretan parte hartzeko eta, bueno... Bai, zehazki, oain leheno aipatu dut, ez? Erreferendumaldeko herri ekimenak mobilizazio bat du helburu, baina hori eraikitzeko prozesu oso bat jarri egun martxan, ez? Eragile desberdinen parte hartzea, maila desberdinetan eta konpromiso maila desberdinetan sustatzen ari gea, ez? Elkarrekin aliantzak sortzen ari gea, saretzen ari gea, eta prozesu guzti horrek horretarako du helburua, ez? Benetan, burujabetza hitz egiten dugunean, edo erabakitzeko eskubidea hitz egiten dugunean, islatu nahi dugu ere, eta edukiz josi nahi dugu, esan nahi dugu. Bueno, erabaki baino zertaz erabaki nahi dugu. Gure eskuk, gure iruditzen zaigu, bueno, estatus politikoaz hitz egitea, benetan lagungarria izango dela bestelako eduki batzuk erabakia izateko ere. Baina badaude beste herri mugimendu ugari, beraien hildo estrategiko propioak dituztela eta burujabetza hitz egiten dutenean, beraien alorretatikan eta hitz egiten dute burujabetza, ez? Zentzua hori da prozesu guzti honena. Edukiz janztea burujabetza, edukiz janztea erabakitzeko eskubidea eta esparru hori zabaltzeko ere, ez? Benetan ikusteko burujabetza badela pentsio sistemetaz erabakitzeko gaitasuna izatea ere, ez? Berdintasun politikaz erabakitzea, benetan gure gizartea eraikitzeko, gure erabakien arabera, gure gizartea eraikitzeko eta erabakitzeko tresnak eskura izatea. Alvarez Andrea, elkarrezeta bukatzeko etxeko lan ere, bai. Biharruna Josune Gorospetoreko da, bera EAJaren Bizkaiko diputatu hautetsia da dagoeneko, gaurtik aurrera hartu dezak gainera, bere akta akreditatu liteke Espainiako gorteetan, ari galdera atuzten nahiko genuke biharko. Bueno, gustatuko litzaiguke, pixkat, aipatu dugu gaur, erreferenduman aldeko herri ekimenak bide instituzional bat izan nahi duela, eta, bueno, legebiltzarkide, hoia izan da, ea zein nolako aukerak ikusten dituen erabakitzeko eskubidea Euskal Herriko agenda instituzionalean eta bide instituzional bat garatzeko.
Balaxe aldetuko diogu, izan ere, Perilaz gerozti da Espainiako Gorteetan diputatua, Gorospe Andrea, baina aurretik legebiltzarren Bai. urte asko aiotaren legebiltzarkida izan dago, eta zuk esan bezala galdera hori egingo dugu. Amalor Alvarez, gure eskuren eleduna, bozera maila, eskerrik asko Euskal Telebistara eta hortzagatik nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei.